zenbat eta zeran aldatu dela gure zirkua, oin dela urte batzuk sortu zinuten proiektu hau, proiektu zoragarri hau, eta ze politxe ikustia aldaketa hain positiboa gazuela gaur egun gure zirkuan bai, ez da? Bai, esentzia, mantendu egiten da oin dela 7 urtetik honea, suertez jenden erantzuna ona izan da, ona izaten nahi da, badakigu ja 7 urtetan jendeari zer eskaini, zer gustatzen zaion, zer gustatzen zaion gehienez, hor haitu zeate kalen galdetzen, zer gustatzen zaizue gehien, egia da hor batematek esan du paiasok eta beldura ematen diela, baina badakigu jende asko etortzi dela, paiasok ikustea, esketxak ikustea, eta baita ere, malabaristak eta trapezioak, eta guztioi mantentzen saiatzea. Eta pailazo guztiak ez duela bildurrik ematen, gure zirkoko pailazoak ez duela bildurrik ematen, oso goixuak dira. Eta nolakoa da herri batea jau, zirkoa jarri eta hasi aurreko momentu hori, iriste zeaten momentu hori. Bai, herri bakoitza ezberdina da, oain Lekition gaude eta Bizkaiko jendea ezberdina da Gipuzkoako jendeen alderatuta. Gipuzkoan askoz ere hotzagoa gera erantzunean. Bueno, bai, aurreneko emanaldia beti izaten da berezia eta zirkoa herri batea iristeanen, eta ez bakarrik gu iriste gala, baizik eta ez, adibidez, Lekition igotzek, adibidez, lantalde zoragarri bat osatu zuen, guri zirkoa montatzen laguntzeko, auzolan bat egintzen, eta hori ere, zirkoak asko eskertzen du. Ez que Lekition la letxe da. La letxe da. Eta bai, herri okoitza ezberdina. Eta azkenien gero, elburue, imaginatot, elburu desberdinak dukiko dituzula, bai, nik uste lehengo eta importantiena zorixontasuna emotie da, transmititzi, ez da, emozioen, eta pentsamenduen, eta uniberso politxa dalako, bai, eta segur lortu gozue, Joseba. Bai, lortzen saiatzea, beti ez da guztiz asmatzen, baina helburu hori da, ez? Zu pentsa, ume bakoitzeko, heldu asko etortzi dela ere, bai. Ezin dugu eskaini zeozer bakarrik umentzat dana, eta ezin dugu eskaini bakarrik zeozer helduentzat dana. Familia guztientzat den zeozer eskaini behar da, ez da erresa, eta emotibidadeare bilatzen saiatzea, eta nola ez postazuna. Ni umei gabe etorri izan naiz. Eta ondo pasatu, eta oso ondo pasa izan dut, behin baino gaiotan etorri naiz, eta asko. Ana hori askotan etorri izan da. Ni beti, askotan. Baina guri salseua gustatzen zaigu. Salseua. Salseua gustatzen zaigu. Joseba, salseua gustatzen zaigu. Ni txintxua nahi. Bueno, ez dakipanik. Eta leheno esan dezu, Gipuzkoarrak, hotzagoa gehala. Bai. Nola bai? Nio peko proba dotorik, monologutan. Egitan? Bai, baina asko zotzago. Txalo bat atarateko Gipuzkoarrari, tela, Ni Gipuzkoarra nahi da ez zotza. Bai, benetan, Ni Gipuzkoarra nahi. Asko igartzen da, asko igartzen. Bai, gupeti zen doan, zerkixoan bebai, taula gainen zazenin, Gipuzkoarrak prozesini barrutik eruten da bela. Oso ondo pasan dabe, baina... Hori bai, gero esan etxen dutzu, Jose Malarrein dut. Eta gero esan dutzuet, feedbackak gero motetzu, eta zuzen, ni pentsaran ez gatzule guztat, eta egibizen hortxe, baina oiek etxea Gipuzkoarrak, oiek azpeitiarra dira. Azkoitiarra. Bueno, konflikto aldizan sortu bierri. Ez esan hori. Goierria etzea, goierria. Aurrera jumigaz. A ver, azpeitiarra noi musu bat, Hau paspetxe, zanina zizubek eta lasterri. Horreatik, dani handik ibiliko nahi, da paspa ere. Dako bertan. Eta imaginatzen dut zeuk, dinozu, 2017 urtean 7 urteia, luze, eta perspektiba pixka batekin, imaginatzen dut bidai hontan laguntzaile, lagun, lankide asko euki dituzula hemen, bai, ez da gure zirkuan, bide hontan. Bai, noski egia da, asko tolosarra gehala, eta baseare aurretik eginda genuken gu aspaliti pospolo, mokolo eta konpainekin ibiltze ginen, gero horren arira gure zirkoa osatu zen, eta gure zirkoko familien jende asko sartua. Eta jende horiek, familie bihurtu dira, lankidez izatea da ez aparte ez, ze lurrek elkarrizketan esan dizu, hemen elkarrizitza asko egiten da, ordu asko pasatzen ditugu elkarrekin, eta ez emanalditan bakarrik, baizik eta gozaldu, bazkaldu eta faldu elkarrekin egiten dugu, eta famili bat osatzen da. Gu aurretik, Iker, ni eta beste batzuk ezautzen ginen aurretik, eta beste batzuk sartu egin dira bai. Nik kuriosidadia dakat, zuk esan dezu ez, famili bat sortzeala, ja ezagunak zinaten zuen artean, baina gero beste batzuk etorri dira, eta azkenean familiko sentiaraztea. Horrek zer ikusia daka gure zirkoa izenakin, ze normalian, Circo Internacional Italiano, danak internazionala dira, danak el Circo Mundial, baina zuena da gure zirkoa. Bai, gure zirkoa, ze egia zan, etzan
etzan pertsonalizatu nahi, ez, inorengan, ez, jendea etortzenen gure zirkoa ikustea, ez dator Polo ikustea bakarrik, ez dator Don Martin ikustea edo ekain, dator ikustea espektakulo bat. Eta espektakulo horren barrundaren, magia, malabarrak, trapezistak, lur, kontorsioa, bueno, gauza asko daude eta jendeak eta Ikerrek ez, nahi izan zuen gure horrekin hori transmititu. Gainea Iker amezketarra da eta amezketan gure hitza asko erabiltzen, gure ama, gure eta nerea beharren, ez? Bueno, gure hitzare amezketan asko erabiltzea eta Ikerrek hortik abiatuzta gure zirkoa jarri zion. Oso polit. Eta gero azkenin, publikoan berotasuna, hemen neuk behi gerri dut, neuk esan dut lehen, nahi txikitan juten izan zirkula, bai, tarteka, oso tarteka, baina ze politxa da, familia hori lortzi bai, eta publikoan berotasuna bai, jakinda ze lan karga dakazuen, zenbat entremendu, lurrek ezauzku, zenbat ordu, zenbat sakrifizio, eta azkenien familia bat izan da be, holanda be, gero, emaitzamen hotza ginen ikusi bida. Bain uski, eta familia guztietan bezala, egun denak ez dira. Honek izaten, igual egun txarba daukezu edo batekin asarrekin zea, bestekin eta pistan elkarrekin egon behartzea. Nizan bat aliz asarrekin. Zu, ez hori izan behar izan, zu laptila dakazu, hola gaizki esan da. Baina pista ateatzegea eta transmititu bazu zoriontasun bat eta transmititu egiten. Igual gure zirkoa hontan zuen familian gehien asarretzezean igual zuzea. Ni asarreteo, ni gutxineko, ni txintxoa, nahi. Baina hori esan genke, bizitzan parte bat bale, bai, ez da? Na, baina ez du erantzun. Ez, Beste batzuk ego dio, no?